Txomin, Bai? prest. Bai presgia, azteko? Nola izena du? Izena du gaurko platerak? Kintoako xerriki labianina bere barazkiekin. Osagaiak dira, txerrien azpizuna, azanaiuak, azaostoa labean kurruskatuta. Bere saltza garagarduakin eginda eta hemen kroketa berezi batzuk. Txomin, Bai? prest. Nondik hasiko gea? Hasiko gira hartuko du bez. Bai, Eta xerrikia bai. eta behar dugu labian eman. Labean, orduan labeko ontzi berezi honetan ipiniko dugu. Hemen dugu. Olio tanta batekin? Ez, holo zenta Hola, eman ah, berak badu. prestatu bere olio pixkat. Oso ondo, oso ondo. Bale. Eta hemen dugu holola, beti gatzik ez dute sekulan emaiten, Bai. beti gauza bera intzat, ez tiratzeko bere ezan Ez odola galdu. Hori da. Horregatikan bildu deu, beran barruan, xuko guztia barruan gelditu dedin. Hola. Oso ondo. Labea prest, 200 gradutan, tope. Barrura. Hola, kolore puilitat izaiteko. Eta bitarte honetan jarraitu egingo dugu. Hau utzi, Hala, argitzeko. Ez. Esplikatuko ditugu hemen zer egin ditugun. Hoin du, emaiten du esnia, berotzen, eta artoirina barnean, Bai, lodi-lodia egiten da, emaiten da, guretzako, hola esplikatzeko orduan, bexamela. Bexamela. Bai, Egingo ginuke, gurinarekin eta artoirinakin kasu honetan, koloria hori da, artoirina erabili daukulako, bai, bilak bigundu, hm? eta gero esneberua gehitu, eta bexamela egin. Hola. Eta Hori da. gera, hola da. Hola da. Hoi ontsa. Plaka batean utzi, Utzi, ostutzen, eta behin hotzadonian, pikatu, kasu honetan, beira. Hala. Luzetaka, bestatzuk borobilean, guk forma hori eman dio. Hala. Berak forma hori eman dio. eta amikanoek erraiteute, guk hemen erraiten du kroketa, eta amikanoek le finger. The finger. Voilà, Hori da, Bai. bihatz bezala hola, eza formagatikan. formagatikan. Oso ondo. Prejitu egingo ditugu. Oliu eman, Bai, eta nik zuei martxan. eta zuk sua eman martxan. Hemen. Hori da. Oso ondo. Zua prest. Hori da, Zego da pixkat berotzean, geho, azanarioak. Kagot, Azanarioak. zuek noezetzuek kagot. ez guk erraiten du pastenagia. Nola? Pastenagia. Pastenaria. Bai. Behin entzun gabeko hitza. Ez da erresa hitza, Ez, Pastenaria, no. Hemendikan 10 minutu aztuko zait. nik ebaitutola anitz. Anztetu dena. Zailak izaten dira hitz horiek, Bai, Bueno, hauka txikikotu. kolori eta forma ikusi dizkio, bakoitzak deitu diola, behar nahi duen bezala. Hola. Honek badu indarra, Bai, Bai, suabea, hola, nik uzat, vale, sartu. Oso ondo, perfecto. Zu bizian, hola. lau iskinak kurruskatzeko. Tenedore hartuko ditut buelta emateko. Emango diot buelta. Bai. Bai, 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 bai. Kolore polita. Hola xan. Gure kroketei. Hola, ez da? Hola. Hola, bai. Vale. Da? Bitartian, Bertzean hemen haure du. zu hau martxan. Olio Pixkat. bizkat. Hemen Eso zer be- egingo duzu? Ez sobera beroa, Ez, Pastuko ez. dut bez. Pastenagiak barnean. Bai. Bai, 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 eta orain, txibiskat, txibiskat. Hemen gero kroketak ateratzeko, hemen txene beniko ditut, papeltxo honetan. Prest. Lau iskinetatikan koloria eman, doratu koloria. Gero onera aterako ditugu. Bai, Vale, papelakin ondo. kampion. Edek, ondo. Oso ondo. Hau hartu nintzeu prestatzia, baina gogoratu naiz eta gu prest. Hori da. Ondo guaz.
ondo. Vale. Gero gogoratu nahi dizuet, eta pentsatuta dakau, eskatzia libre dela nola badakiun, guk berak, Ainoak, zer falta duen nahi du esan. Zer ipiniko lukeen. Eta bat izango litzake, dirua ateatzeko Bai, lekua. lekua. Esan zuk, eta eskatu, herri jai, o tokatzen zaio nahi. Nahi bali maute egiten aldiet, zenta ez dugu badugu gauza handi bat, Ainoan, Bai. niok ez du, heldu balima da, diruik gabe ez du ateatzen al. Eta xartela batekin, masina, tak, izaitea, hua gauza ere galuke, badu, behar ba, 10 urte galde iten dula, eta Eskatuta? eskatu, eta niok ez du nahi muitu. Hori da. Norbitek nahi bali madu, aitzen bani manu, Bankoitxe batek nahi balin badu, beak tresna hori eukitzeko Ginopokat, ginopokat, eta hemen jozkat, hau zapeza egaino jiteko, inendu behar dienak, olako masinaten muntatzeko. Ze gertatzen da askotan, gauza hondiak logelak o jatetxea jun eta ordaintzeko ez da arazoikan. Baina adibidez, berak egiten duena euskal bizkotxa, erosteko aukera, gauza txiki horiek erosteko aukerai, hor konturatzen zea, behar bada diruik ez dezula. Eta beak nahiko lukete, kajero bat eukitzia, diru atatzeko, zea bisa dan. Zenta, uaiko mendetan, jendek ez dute gehiago diruik sakeletan ibiltzen, eta biztan da, olako gauzat bortzoro, 6 euro pagatzeko, ez olako gauzat izanez. Jendiak partitzeko orde bertze herri bateat, hor Ainoan, gure herri puinitan, oino egiten aldien demora gehiago. Jendia dirua gastatzeko prest eta ezin gastatu. Hori soluzionatu egin behar da. Bai, hori behar da atximan soluzioa bat. Hori da. Indar gehiago emango diot. Eso bera. Zigur nago datorren urtean, datorren udaran, banketxe batek, Pam. hori da. Diruz betetako kajero bat. Izainiz, gizon eta Ondo. Ze gauza erreza. La. Gero, horlakotan gertatzen da, banketxe batek jartzen duenean, gero aldamenean beste banketxiak. Uste duzu? Ondole, hori gertatzen da. Batxo aski da, bertze denek Bat endo di. aski da, baina batek jartzen duenean ikusiko zu, gero bat eta bi eta hiru. Hala da. Usua bezala di, Baina batekin batek nahiko dugu. apegu egun eta bertziak endo di. Hori gertatuko da. Guk bat bakarra eskatzen dugu. Eta igual zau, ze banketxe da. Ba. Hoi denak prestu, guai kasu behar ba aragia inadu. A ber. Prestxomin, hau. Erentxen. Oso berua da, hau. Kolore pullita. Hau guri kontrolatzen. Hola xen. Hemen tramankulo hau. Kendu. Eta hemen utziko dugu. Bale. Hau prest. Hoi presta, guai hemen du. Jusa berotzen. Xukua. Zua prest. Honen berezitasuna da. Zalda erabili dugu txerrilarena. Baina barazkiak arduakin egin berrian, garagardoarekin egin da. Bai. Hori da. Gero esplikatuko dugu nongua den garagardoa. Baina berezitasuna da txerrila garagardo saltza honekin. Zatitu egingo dugu. Kontuz, plaka berua dago. Kontuz. Ez dut unkituko. Ez, erregabe. Aragia, hola. Hori da, oso ondo. Zatitu, honekin 3 launentzako bai, ez da? Bai. Bai. Hori da. Lokarria kendu, egin du bere funtzioa, Aragia txikitzen dala hori da. Bilduta eduki, bere xukuak barruan geldi daitezen. Zeu goxua daukan. Oso ondo. Hemen ditugu azanaiuak, eta kasu hontan, enaiz konturatu baina, konturatu naiz,
baina esplikatzeko habe daude ja garbituta, zurituta, eta teknika berri bat erakutsi digu Txominek. Eta dala, gordinikan eta zurituta plastikoan sartu, eta utzean, bazal bazi esaten dena, hor itxi, eta behar danian atea, urberua presteuki, eta plastiko eta guzti bertan egozi. Kasu hortan, plastikotan sartzen dianean, poltsatxoak egiten dianean, neurrikoakin. Txikiak, hauek adibidez, zeuzkan, plastiko batian txikiak. Eta hauek beste batian. Neurriakin jarri, egosteko denbora ere desberdina daukalako. Eta hori zein izan da, gaur ikasi duen teknika berria. Hori da. Dotore, kroketak, hartu irinakin egindako kroketak, azanaioa dekoratzeko eta jateko. Jateko. Platerare dotoria. Hori da, ondo ligatu, gainetikan, ze brillo, Itzela egongo da. Eta orain, dator, gure, erakutsi oso ikan, nola dan, bera, ze kolore, ze transparentia dan, eta hau da, azaosto bat. Azaosto, besterik ez da. Azaostoa, ordu bete onda labian, gutxi gura bera, 80 gradutan. Bai? Hori da, ordu bete. Donostitikan Ainoara juteko denbora. O Ainoatikan Donostira etortzeko denbora berdina. Berdina. Beira, azaosto batek ematen dion ikutua, beharki, tente. Mitxen, eskar. Eta hemen, dotore, gaurko gure platera. Txerri azpizuna, kroketakin eta azanaioakin. Eta azken kurruskatua azaostoakin. Gure xefaren azken ukitua. Txerri azpizuna labean sartu. Kroketak frijitu. Azanarioak oliba oliotan salteatu. Garagardo saltza berotu. Azaosto kurruskatuarekin apaindu. Txomin, hau da presentazio polita. Hau borratzeko gaur kanpoa. Terrazara. Guazen. Guazen bez. Guazen. Ontsen. Hoi, segiru derra. Ontsen. Azken egun hauek aprobetxatzeko eguraldi harrakin, hemen txen gure terraza politonetan. Zer da ekarri dizun boteletxo hauek? Hau da, garagardoa. Garagardoa. Saltza egiten erabildi dizun garagardo berdina. Bai, eta Osondo. guai plata horren jastatzeko. Jastatzeko. Behar da pixkat edan. Bai. Usteko gostua nolakoa duin. Hori da. Eta nungua da, akerbeltz izena du. Akerbeltz izena. Hori da, askideat, badu amos bat urte zautzeutela. Bai. Eta lehen hau zen Xubereko aldean, Zuen han. likateren. Eta han bazuin, bez, zagarardo tegia, Bai. eta handik gina da guai azkaineat. Azkainea moitu da. Azkaine da, herri bat, Ainotik eta horren lagudan baten, Gertu. Ordu lorden batea. bai. Eta hor du bere lantegia, eta Lantegia. hor itentu bez, guai, Akerbeltz. Akerbeltz. Bai, entzuna dut, bai. Eta honekin erabili du saltza egiteko. Saltza goxo hau, esan dizuet leheno barazkiekin, eta ardoa erabili berrian gaurko honetan txerriakin erabili duela garagardoa. Eta akerbeltz garagardoa erabili dezu. bai. Oso ondo, aizu, borratu egin behar dago. Ireki. Ildurri gabe, ireki. Orain, hau, azpizuna borratu bitartian. Eta hau oso originala izan da, hau asko gustatu zait, Hoi gustuko- Azaostoa, bai? Azaosto, gustuko- Kurruskatuta. Kurruskatuta. Hori da, porratukoet, honen ondoren.
eltzi maiai, hori da, saltza eta guzti. Txerria baina oso biguna galditzen da, azpizuna, zateri bigunena izango da, baina bueno, oso goxua. Eta guan kroketa. Kroketa, Arto irin egin nina. harto irinekin eginda. Garbi, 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 gurina, harto irina eta esnia. Utzikan, barrura.